Ekainaren hasieran udalak osoko bilkuran onartutako ehiza barruti berri bat eratzeko akordio bat eta ehiza elkarteari esleitzeko baldintza plegua bideratu zituen Nafarroko gobernuaren ehiza atalera. Atal horretatikan, espedienteari dagokion ebazpena egin zezaten. Dokumentuak gure lan hizkuntzan bidali genituen, euskaraz. Ekainaren 7an ehiza ataletik erantziguten Nafarroko gobernuaren itzulpen zerbitzuan itzuli behar zirela, eta dokumentua favorez Word-ean bidaltzeko. Word formatuan bidali genuen. Gile hilabete bat pasatuta gero, uztailaren 4ean ikusita ebazpenik ez zela ailegatzen, ehiza atalera deitu genuen eta erantziguten itzulpen zerbitzuak itzulpena ez zuela egina, eta horregatik ebazpena ez zegoela egina. Guk egunean bertan itzulpen hori egin genuen eta segidan bidali genuen. Espedienteak hainbertze atzeratzeak arazo larriek ekartzen dizkio udalari, bai, zein herritarrei edo partikularrei. Gogorarazi nahi dugu euskara ofiziala dela eta euskaraz eginiko agiriek balidio juridiko berbera dutela. Eta Arantzarrok eta Arantzako udalean herritarrekiko zerbitzua euskaraz ematen dugu, hori bermatzen dugu eta erakundekiko harremana ere euskaraz izan dadin nahi dugu eta horren alde borrokatzen dugu. Maiinaz eta azaroaren 26an egin zan suhiltzaile bateratuan hartu neban parte. Lehen aldiz Arkautek antolatu ebana. Oposaketan parte hartzeko izen emati egin behar izan eban, eta bertan hizkuntza aukeraketa egin. Ikasi barreko gehiengoa gazteleraz egoteak azterketa teorikoa gazteleraz egitera behartzen nau. Hala ere, oposaketa honetan, teorikoaz gain, bi azterketa psikotekniko zeuden, eta izen ematean ezin izan genuen azterketa bakoitzaren hizkuntza aukeraketa egin banaka. Hori horrela, oinarretan agertzen zen kontakturako emaiera idatzi nuen galdezka. Ea psikoteknikoak euskeraz egin nitzakeen nahiz eta gaztelera hautatu nuen. Epaimahaiburuak baietz erantzun zidan. Azterketa egunean, lehen psikotekniko azterketa euskeraz eta gaztelera zegoen, aldi berdinean azken atala izan ezik. Aipatutako atal honetan, lexikoaren balorazio gutxa egiten zitzaigun, gazteleraz bakarrik. Egin ditudan erreklamazio guztiak ezeztatu dizkit Arkautek. Lehen esan bezala, lehen psikoteknikoak elebidunak ziren, hizkuntzaren atala izan ezik. Bigarren psikoteknikoa, euskaraz egiteko aukerarik ere ez ziguten eman. Euskotreneko langileok euskararen aldeko jarrera dugu eta beraz euskararen ikuspuntutik potentzial handiko enpresa bat garela ulertzen dugu. Errealitatea ordea oso bestelakoa da Euskotrenen. Zuzendaritzak ez du azken urteetan ez motivazio, ez lidergo, ez eta baliabiderik abian jartzeko inolako borondaterik erakutsi. Eta horren adibide garbi bezala, 2022 urte amaieran Euskotrenen burutu ziren barne dialdietan gertatutakoa ekarri nahi dugu gogora, ez? Bertan zenbait hizkuntza eskubide pairatu genituen euskal langileok, izen ere bai izen emate prozesua gazteleraz izan zen, bai, azterketan inguruko galdera, azalpenak gaztelera hutsean izan ziren eta hauen inguruko zalantzak argitzeko eskatu genuenean gazteleraz hitz egitera izan ginen behartuak. Horretaz gain, froga psikotekniko hauetako edukieren erdia, gutxi gora bera, gaztelerazko hitzen esaneekin ikusia zuten galderak izan ziren eta beraz euskal hiztunak bigarren mailakoak izango gina bezala izan ginen tratatuak. Horregatik, mezu honen bitartez Euskotrenen azterketak bere osotasunean euskaraz egin ahal izateko eskubidea aldarrikatu nahi dugu. Horretarako langileok azterketa aurrean berme guztiekin hauei aurre egin ahal izateko beharrezkoa dugu bai materiala zein ikastaroak euskaraz izatea. Naiz Iruñeko Arrotxapeako bizilaguna eta nik salatu nuena zera da, auzoan bageneukan mediko euskaldun bat gu hartatu ahal izateko, mediko euskaldun bakarra zena, eta batean irailean joan behar nintzen medikora, oharkabean tapatu nintzen beste mediko bat neukana, guzti zerdelduna zena,
eta ez neukan inolako informaziorik osasun bidean partetik edo osasun etxetik partetik, zelan nire euskalduna zan medikoa alde egin zuela eta beraren ordez, imin duten medikoa ez dute ikusi euskalduna zela aurreko eta euskalduna barko genukela. Eta pena bat da, porque bere garaien auzoan egon zen ekimen bat, mediko eta pediatra euskalduna lortuteko, eta lortu zireneko, ongi egon zen. Hori, osasun bideak egiten duena da, kendu bat, abisatu barik, eta bere ordezko egin duena, ez dakit deus bez euskaraz. Eta itxi gaitu, euskaldun hori, mediko barik. D ereduko eskola bateko aita naiz. Zuzendaritzatik oharra bidali ziguten aurrekoan, askotan egiten duten moduan, auzoan umendako dauden ekimenak iragarriz. Baina orduan bidali zigun auzoko den eragile baten informazioa. Eragile horrek umen aisialdian lan egiten du. Eta mezuak iragartzen zituen eskolaz kanpoko hainbat jarduera. Baina ez zuten bermatzen euskaraz izanen zirenik. Gainera, bazen birbidalitako eragilearen mezuan ondorengo esaldia. Ikuspegi integratzailea mantendu ahal izateko jarduerak gazteleraz garatzen dira. Erran nahi dute D ereduko eskolak ez direla integratzaileak? Joan den azaroaren 13an, pantailaldia Euskal Ikusentzunezkoen aldeko ekimenaren baitan, hainbat zinemetan protestak antolatu ziren, ekimen simbolikoak antolatu ziren, eta horietako bat Hurbil merkatalguneko Zinesa zinemetan izan zen. Erreklamazio horriak eskatu, ez zizkiguten eman, arduraduna deitu zuten, arduraduna etorri, honek ere ez zigun erreklamazio horririk eman nahi izan, eta ara gure sorpresa erreklamazio horriak eman beharrean ertzaintza ditu zuenean, ez? Bertan lasai egon ginen zain, ertzaintza etorri zen, guztiok identifikatu gintuzten, amonak eta aurrak tarteko, eta ertzainari gure egoera eta gertatutakoa azaldu genionean arrazoi eman zigun eta Zinesako arduradunari agindu zion erreklamazio horriak guri emateko, gure eskubidea zelako, ez? Eta besterik gabe, erreklamazio horriak bete genituen, bertan salatu genuen ez zegoela euskarazko eskaintzarik zinema horretan eta beraz Euskaldunon hizkuntza eskubideak urratzen zituztela eta erreklamazio horriak bete ondoren alde egin genuen.